Bakoa gazte kooperatiba autonomoa, antikapitalista, auzokoa, auzoarentzat, azkenekoa hori definitu gabe dugu, baina gustoko dugu ere irekia izatea pixka bat. Txantrean sortu den espazio berri bat da gazteoi lan egiteko aukera eskaintzeko. Ordu, bueno, hilabete batzuk dara matzagu auzoko gazte batzuk biltzen, eta gure asmoa da bestelako lan eredu bat garatzea auzoan. Hau dena hasi zen, gazte talde bat ohartu zenean gazteriak bizitzen ari zen egoeraz. Prekarietatea, gazteak ezin dugula gure guk nahi ditugun lanak egin, ez guk nahi dugun moduan bizi, eta gainera gure proiektuak garatzeko oztopo askorekin aurkitzen garela. Orduan, horri aurka egiteko irtenbide bat bilatu nahi genuen. Irtenbide hori kooperatiba hau zela uste dugu, dela uste dugu, alde batetik pues gure proiektua garatzeko aukera ematen duelako, beste alde batetik lana gure eskuan dagoelako, ez, lana egiteko modua guk erabakiko dugulako eta guk berez gure bizitzaren norabidea eramango dugulako. Badakigu sistema kapitalista eta heteropatriarkalan bizi garela, baina hortik at dagoen lan eredu bat garatzea gustatuko litzaiguke gazte ikuspegi batetik. Badakigu ere gazte moduan berezitasun jakin batzuk ditugula lan esparruan, eta hortik ateratzea gustatuko litzaiguke. Guk behar ditugun orduak lan eginez, guk behar dugun moduan erabakiak hartuz. Irabazi gabeko, asmori gabeko kooperatiba bat gara, orduan irabazitakoarekin beste proiektu batzuk eraikiko ditugu. Proiektu bat edo bestea egin edo ez erabakitzeko, pues hartuko dugu kontuan hori egoera ekonomikoa, eta gero aparte pues haber gure baloreak sustatzen dituen edo mantentzen dituen proiektu horrek. Hori lortzeko gure asmoa da gazteek, auzoko gazteek hainbat proiektu garatzea Gakoa forma juridikoaren inguruan, eta hor barnean antolaketa eredu asambleario bat, euskaldun bat, eta azkenean botere harremanak minimizatzen dituen antolaketa eredu bat garatzea. Dagoeneko proiektu bat garatu dugu, Txantreako garagardo artesanala, Amagido izena, eta ekainean aurkeztuko dugu. Bestetik, gazteentzako espazio bat egin nahi genuen, eta orduan badugu ostatu baten proiektua. Gero beste alde batetik, aurrak auzoko parte oso garrantzitsua direnez, nahiko genuen haiekin dinamika batzuk lantzea eta egitea. Gero ere bai, badugu buruan serigrafia klasea, gimnasio herrikoia, ideiak milaka ditugu, baina bueno, beti hasi behar gara, ez, proiektu batetik pizkanaka beste proiektu batzuk garatu ahal izateko. Gure asmoa proiektu hau auzoan kokatzea da, bai fisikoki eta baita sozialki ere. Orduan, guk irabazi asmori gabeko kooperatiba gara, eta irabazitako dirua proiektuan bertan, Gakoan bertan, edo auzoan reinbertituko da. Bai auzoko dinamiketan, baita proiektu zehatzetan ere lanpostu berriak eskainiz eta gazte gehiagora iritsiz.